orain ikusiko duguna da, ea jarduera fisiko egiten dugunean, zer lantzen dugun, ezta? Ikusten badugu dekule omen gure ume bat, ez ba? Arratsaldeon Nobita, esango dugu, ezta? Arratsaldeon, Nobita. Orduan nik esango dut, eta zuek emongo zuen Maialen nik esango zuten, begiratu. Zer lantzen dugu? Azten bada kirola egiten, daukagune da, joaten garana pizkanaka umea joango da, ahazten. Eta esurra tira horretarako. Esurra handi bat ifiniko dugu, ze esurri ifiniko dugu. Bagoazen, batez be, esaten izena, bernako esurren bat, luze bat ifiniko dugu. Femurra da hori? Hori, bai, femurra ifiniko dugu, eta hor daukagu. Eta honek zer behar du, hori joateko hasten behar duten aktibitatea. Eta horre lantzen dugunean, bai korrika, bai saltoka, hasten garanean, joaten da pizkanaka hasten. Eta horre behar dugune gero, ez bakarrik hori, gure giharrak ere, mugitzeko. Eta giharrak hori Maialen. Beti lotuta elkarrekin. Hori da. Koordinazioa, indarra. Iten duzkune da, flexibilitatea eta esaten diena beste ariketa guztik orduktena da, batez be, lantzeko hori. Eta hor joaten dira, pizkanaka, bai esurrak eta bai giharra joango dira, hasten. Denporarekin da urteekin, hor dukaguz. Baina gero behar dugune da, beste gauzebi, ikusiko dugu hemen. Gure biriak eta gure bihotza. Bihotza. Begiratu. Bihotza? Nobitak ere badauka bihotza, noski. Hor dukagu, zesan dugu lehen, zelango garrantzi dukaun taupadak eta arnaz hartzeak. Birikak ere bai? Bai, finiko dugu horrela, bi epatera. Beitu, ifinten dugu gure biriak, hemen daukaguz, eta gure bihotza. Hor ifiniko dugu. Eta honik egiten dutena da bihotzak. Ariketaren bitartez egiten dozku, baiten dozkune da bihotza, joaten da pizkana indartzen. Bai, haunditu egiten dela ere esaten, da? Kirolariak haundixeago izaten dute, ez da? Eta oso simplea da ulertzea. Ze hori da, gihar bat bai, eta giharra joaten denean lantzen, egiten dena da beti hipertrofiatu, hasi egiten da, indartu. Gure gerozta hundia. Guk sekulako betza daukagu. Borragatik. Izugarria. Kirola eta kirola. Jarraitu horrela. Eta gero dukagune, esan dugune, behar dugune da, gure biriak. Birak egiten dozkune da, batez be oxigenoa emateko, eta berarekin joaten da gorpuz guztira. Eta ingo dugune da beste gauze bat ifiniko dugu. Esango dugune, gure gestionatzaile. Zein izango da? Gure burmuina, gure garuna. Burmuina, eta garuna. Urduan Nobitak ere badauka. Bai, hemen dauka. Eta kalanta gainera. Piniotzu burua hemen ederra, baina ifiniko dugune da burmuina ondino pizka bat handiagoa. Ikusteko zelango garrantzia daukan. Zelako garrantzia daukan. Eta Bidal, beti esaten da, ez da, gorputz sanoa kirola egiten duenak, buru ere bai, ez da? Bai. Esan dugune, joaten zara beti pentsatzen. Pentsatzen joaten zara, zer egin, ze modutara esan dugune, trampak egiteko, sarritan esartzen dena horretarako behar dago. Horrek egiten dozkune da, landu. Gure, esaten dena gestionatzailea. Horregatik garrantzia handi eduka. Zein beteta hobe kirola egin, joango da beti izan dugune, ametik bihotzetik eta gure biritatik, bere janari izango da, aproposa eta nik izango da dagoelako guztiz osasuntzua. Bai, horixe. Nobita oso ondo dago.